Bueno, un ondanoi eta eskerrak antolatzaileei harremanitz gonbidatzagatik. Horia. Harremanitz kooperatiba 2010ean sortu zen kooperatiba bezala, nahiz eta aurretik bagenun ibilbide bat. Eta gure kooperatiban helburua eraldaketa soziala da, ez? Berrikuntza soziala, eraldaketa soziala. Batez ere, gizon emakumeen arteko berdintasunari lotuta, ezta? Gaur egunean batez ere Gipuzkoako hainbat herritan ari gera garatzen gure proiektuak, hezkidetza proiektuak, eta gure kooperatibarentzat, eta pixkat hasieran olatzek aipatu duen bezala, gure lan egiteko moldearen oinarri garrantzitsuenetako bat lantaldia da, ezta? Lantaldia zaintzia eta horretarako baliabidea jartzia, lantaldian bertan sortzen diran gatazkak, behar emozionalak eta behar pertsonalei tokia egiteko eta lana eta bizitza uztartu ahal izateko, ezta? Horrez gain gure lan egiteko moldea bada parte hartzea, gure proiektu guztietan parte hartzea da oinarrizkoa, eta ezagutza eta praktiken arteko trukea egitea, ez? Eragile desberdinena. Abia puntuko behar soziala zeintzan, ez? Zerrek eragintzun harremanitz martxan jartzea, ezta? Oinarrizko behar soziala izan zen, indarkeria matxistaren prebentzioaren beharra, ezta? Bilbon sortu ginen, Bilboko udalak eskatu zigun indarkeria matxistari aurre egiteko prebentzio programa bat martxan jartzea, eta horro hartu ginen zen indarkeria matxistan prebentzioa lantzeak askotan gizon emakumeen eta kasu hortan mutiletan nesken arteko arrakala handitu egiten zuela, ezta? Eta horrek beharra sortzen zuela nolabait ikuspegi bat eta metodologia bat garatzeko nun gizon eta emakumeak integratu gaitezken berdintasunaren lan honetan, ezta? Eta guretzat ikuspegi hori nabarmen tratu honen ikuspegia da, alegia. Bai gizon eta bai emakumeak gure esentziarekin eta gure izaera partikularrarekin beharrezkoak gera eta tratu honetatik bizitza eraikiz beharrezkoak gera berdintasuneko norabide horretan, ezta? Eta ahalegin berezia egin dugu, ze, azkenean berdintasunaren bide honetan emakumeek eta feminismoaren eskutik bide luze bat egin dezen eukaten, baina gizonok ere gure tokia egin dezagun berdintasunaren bide honetan, ezta? Eta tratu honak direnez gure ardatza, gure lanerako ardatza, uztartu genitun berdintasuna eta sexu hezkuntza guretzako dela tratu honen oinarrizko dimensio bat. Gaur egungo egoera zein da? Azaldu berrik ez dago, ezta? Datuek eta titularrek oso argi erakusten dute genero indarkeria eta indarkeria matxista puri-purian dauzkagula oraindik, eta gaur egun bideratzen dian politika publikoak ez diala behar bezain eraginkorrak, ez? Batez ere, prebentziora nahiko bitarteko ez delako bideratzen, ezta? Baina aldi berean, hezkidetzan lan handia egiten ari gera, eta hezkuntza komunitate oso aktiboa daukagu hezkidetzaren norabidean, ez? Guk gure egitasmoetan, harremonak egitasmoetan, urrats garrantzitsuak eman ditugu eta ematen ari gera, hezkidetza planak, ohikoak izan diren hezkidetza planak transformatzeko, ez? Eta guretzat transformazio garrantzitsuenetako bat izan da gure hezkidetza planak eskoletatik atera eta jendartera eramatia. Eta hezkuntza komunitate zabala inplikatzea gure hezkidetza proiektutan, ezta? Zentzu honetan, eragile izaten ahalegintzen gera, eta adibidez gazteen bizitzetan esanguratsuak dian eragileak, aisialdiko taldeak, gazteleku ludoteka, eskola, eta bar, guzti horiek hezkidetzaren norabidean lanean jartzea da gure egiteko bat. Horrekin batera, guretzat oinarrizkoa da sexualitatea normalizatzea eta jendarteratzea. Eta horretarako sexualkureritza zerbitzuak eta sexualitatea pixkat jendarterateratzeko ekimen desberdinak
ari gera martxan jartzen. Eta hirugarren ardatz bat guretzat, pixkat hezkuntza komunitatean eragitekoa izan da, tratu onak biztaraztea. Ez da, nolabait, gaur egun, gure artean badaude elkar zaintzeko hainbat eta hainbat dinamika eta funtzionamentu, eta hoiek, lehenik eta behin, hoiek biztaraztea. Eraikitzen zerbait, berria eraikitzera baldin bagoaz, lehenik eta behin dagoena biztaraztea. Eta noski, gizon emakumeak berdintasunaren bidean elkar topatzeko guneak sortzea, ezta? Horrez gain, beste bitarteko pedagogiko berri batzuk ere sortzen ari gera. Batetik, emakumeen sexualitateari garrantzi berezia eman nahi izan diogu, emakumeak behaien sexualitatean eta gozamenean jabetzea eta enpoderatzeari, eta norabide honetan, Alulu antzerki foroa sortu dugu oraintxe, emakumeen sexualitatea ugalketatik eta hilerokotik desbinkulatu eta plazerari lotuta aurkezten dugu bertan, eta bestalde batetik, tratunen mugimendu erotikoa ari gera martxan jartzen, ezta? Tratunen mugimendu erotikoa, labur esan da, gaur egun hain kezkagarria dan sexu erasoen eta festen testuinguru horretan kokatzen dugun proiektu bat da, 2016an Donostiako hiriburutzan baitan Desidez programaren bidez edo garatu genuen, eta erronka da nolabait sexu erasoen egoerari edo sexu erasoen testuinguruan erotika positibo bat nola eraiki gizon da emakumeen artean. Eta jarriko izuet, jake oraindik 3 minutu dauzkadan, bideo labur bat jarriko izuet, zer izan zen bere momentuan 2016an garatu genuen proiektua. Sentitzen dut. Hala ere gure Facebookean eta sare sozialetan ikusteko aukera izango dezute. Eta, esan azkenian guretzat oso esperientzi aberatsa izan zala, oso baliogarria izan zan, hori ez, pixkat gizon eta emakumeak berdintasunean topatu ahal izateko eta erotika positibo bat eraikitzeko, ezta? Iruditzen zaigu ezinbestekoa dela ezezkotik baiezkora iragatea, ez? Eta baiezkoan baldin bagaude, nola topatzen gera gizonak eta emakumeak berdintasunean, ez? Eta azkenengo diapositiba, etorkizuneko erronkak gure ustez nun dauden, gure ataletik begiratuta behintzat. Iruditzen zaigu, bai edo bai, prebentzioaren atalari behar diran baliabideak eman behar zaizkiola, ez? Oso esanguratsua da duela 3 urte Jaurlaritzak hezkuntzan hezkidetza programak martxan jarri zitula, eta zituen baliabideak zian 3 urtean antolatu zuen hezkidetza plana, eta gero ez dago baliabide gehiago, ezta? Iruditzen zaigu egoerak larritasun handia daukala eta dagozkien baliabideak behar ditula, ez? Horrekin batera dator bigarren erronka, eta dela guretzat eskolak baliabide hornitu behar ditugula. Gaur egunean eskolei eskatzen zaien erantzunkizun mailak ez dauzka parean behar dituen bitartekoak, ez? Eta noski eskolak hornitzea beharrezkoa baldin bada ere, jendartiak bere gain hartu behar dugu erronka honetan daukagun pisua, eta tratu honei garrantzia eman eta tratu honen saretzean urratsak ematea. Eta bukatzeko iruditzen zaigu, gizonok toki bat bilatu behar degula, berdintasunaren arlo honetan, gure egitekoa zein dan argitzeko, ezta? Eta hoxe da, esateko naukan guztia.